Behin batean, Tanzan eta Ekido bi monje elkarrekin bidaiatzen ari ziren. Beraien boto sakratuek esan nahi zuten ezin zituztela emakumeak ukitu, beti jarraitu zuten arau bat. Euri gogorrak jausten zirenean, lokatz askoko bide batera iritsi ziren. Han, emakume gazte eder bat zegoen, bakarrik ezin zuelarik zeharkatu, kezkatuta zirudien. Txik esan gabe, Tanzanek hartu eta lokatz sakonetik eraman zuen. Astiro jarri zuen beste aldeko bide lehorrean. Ekido harrituta eta isilik begira zegoen, Tanzanek bidaia jarraitu zuen bitartean. Ordu luzez, Ekidok ezin izan zuen hitz egin, bere burua haserre eta galderaz beteta zegoen. Ekidok Tanzanen boto hautsiaz pentsatu zuen, esena behin eta berriro errepikatuz. Bere bihotza pisutsu sentitu zuen epaiez eta lagunarekiko haserrez. Azkenean, arratsaldea hurbiltzen zenean, Ekidok ezin izan zion gehiago etxi. Zergatik eraman zenuen emakume hori, lehertu zen, ahots zorrotzez. Monjeak gara, debekatuta dago. Tanzanek lagunari begiratu zion, irribarre leon batekin aurpegian. Emakumea duela ordu batzuk utzi nuen, esan zuen lasai. Oraindik daramazuzuk, Ekido. Ekido txundituta geratu zen. Konturatu zen Tanzanek une horri berehala utzi ziola, inolako pentsamendurik gabe. Baina Ekidok heldu zion, egun osoan zehar bere haserre eta epaiaren zama eramanez. Istorio indartsu honek gogorarazten digu, ez iraganari heldu, utzi joaten. Bihar aukera berriak eta hasiera berriak dakar, atzoko zamak askatzen badituzu. Tanzanen jakituria sakonak inspiratu bazaitu, arpidetu baskerepora ipuin mitiko gehiago ikusteko. Atsegin dut gaur ikasgai hau aplikatzen baduzu eta komentatu zein istorio ospetsu partekatu beharko genukeen hurrengoan.